A ber, bai, entzuten zait. Bale. Egun on, ez dakit, bueno, ni 2 minutu besterik ez ditut hitz egingo, orduan, ez dakit horko batzuk ez ditut ikusten, ez nauzu ikusten. Hasi egingo gea, gaurko, bueno, programa ikusi ez duten bezala, hizlari asko ditugu, eta denbora nahiko justu. Hortaz, nik pentsatzen dut, puntualak hastea, garrantzitsua izango zela ondoren, ez jutekola, atzeratzen eta denbora, gutxiago eskaintzen azkenei. Hortaz, eskerrik asko, bai, zuei etortzeagatik, jendea falta da, izen emana daude batzu, baino, joango dira iristen, zalantzarik gabe eskerrik asko hizlariei, moderatzaile lanak ere egingo dituztenei, eta foru aldundiari ere, azkenean beraiek ere, diruz lagundu dute eta gaurko jardunaldia. Zeren harira, jardunaldi hauek. Egun badakizue inguratzen gaituen testuinguruak, geroz eta anitzagoa diala eta geroz eta konplejuagoak. Hortaz, ikusten genuen, edo denok gea lekuko, nola jarrera, diskurso, arrazistak, zurrumurruek, estereotipoek, aurreiritziek eta azken instantzian ere, gorroto delituek edo gorroto diskurtsoek, lekua hartzen ari dira, gurean. Hortaz, garrantzitsua iruditzen zitzaigun, gai hau tratatzea, gai hau, gai honi, hausnarketa bat, lan preventibo bat eta teoriko bat eskaintzea. Gainera, gorroto delituen, kasuan, Espainiar Estatua daukan txosten batean azken urteetan, gora egin duen delitua da, beste batzuk jaitsi dian bezala, orientazio edo identitate sexualaren kasuan, honek gora egin du, hortaz, kezka eta, Renteriako udaletik, garrantzitsua ikusten genuen, hau, ez, formula hau erabiltzea. Goizeko lehenengo partean teoriko eta adituak edukiko ditugu mahai gainean, orain aurkeztuko dizkizuenak, eta, bigarren partean, kafearen ostean, inguruko komunikabide batzuk, izango ditugu ere, eta komunikazioan aditu bat mahaian. Orduan, holako hibridaje hau, eman diogu gaurko jardunaldiari, eta eskerrak eman. Informazio praktiko batzuk, denbora oso justu, lehen esan dut, orduan ja me callo. Kafearentzat 15 minutu egongo dira, eta bertan egingo dugu, gero ateak irekiko ditugu eta kanpora atera zaitezkete. Grabazioa dago, hortaz, webgune bat Herri Biziaken igoko dugu, hemendik, editatzen duenean, Aiarrek eta abar. Eta, hizkuntzaren gaia, edo nola jardunaldia nola arituko den, denetik egongo da. Euskeraz egongo da baten bat, gutxiengoa, elebiduna ere eta hibridajean eta, mistura horietan arituko dira batzuk, euskeraz eta gazteleraz, eta baten batek ere, gaztelera hutsean egingo du. Hortaz, barkamena eskatu ere, baten batek ez badu dena ulertzen, baina horrela, soluzionatu dugu aniztasun linguistikoaren gaia. Eta honekin, daros las gracias por venir, que tanto a las personas que habéis llegado de fuera, hoy a Rentería, a los ponentes y las ponentes y a las moderadoras. Veíamos que desde el ayuntamiento era un tema importante a tratar, al fin y al cabo todos vivimos en la sociedad actual y oímos, escuchamos y van en aumento, aquellos discursos que tienen que ver con calado racista, los prejuicios y los estereotipos, los rumores también en aumento y sobre todo muchas veces poniendo el foco y en la mitad al otro, ¿no? El que tiene que ver con otro origen o otra etnia. Entonces, con esta fórmula de teóricos en la primera sesión o en la primera parte de la mañana y tras el café invitar a una mesa redonda a los medios de comunicación de la zona, veíamos interesante tratar de reflexionar conjuntamente. Entonces ahí pido también participación de vuestra. Además de hacer un trabajo preventivo, ¿no?, en lo que nos pueda llegar, ¿no?, porque creo que todavía a nivel europeo pues tenemos cosas, ¿no?, en nuestras manos, algunos pasos en estallidos que se está viendo que se están dando en otras zonas, y también pedagógico, ¿no? Entonces, pues pedía un poco, pues eso, un poco divulgativo, ¿no?, y cercano a las personas ponentes que fuera la sesión de hoy. Informaciones prácticas, que se va a colgar esto en Herri Bizia, el café va a ser aquí en 15 minutos, el tiempo está muy ajustado y apurado, y que con el tema lingüístico pues hemos optado por hacer unas ponencias en euskera, otras van a ir en bilingüe y alguna otra en castellano. Entonces, pues bueno, pediros también disculpas porque sabemos que hay alguna persona pues que no llega a entender todas las lenguas, entonces, pero ha sido el modo de gestión que hemos optado. Y nada, le paso la palabra a Edna y yo ya me retiro. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri esan Mirari. Bueno, ba, ongi etorriak eta eskerrik asko hemen gurekin egoteagatik. Samirak esan duen bezala, Errenteriko udaletxeak antolatu duen jardunaldi hau komunikabideak eta gorroto delituen inguruan izango da, eta lehenengo maila hau, ba, bestea deitzen duguna eraikitzea eta praktikan jartzea, gorroto delituak sortzea, lege mugak eta geldiarazteko estrategiak eta mezu horiei aurre egiteko sentsibilizazioa eta pedagogiaren inguru izango da, eta horretako hemen hiru hizlari paregabeak ditugu. En resumen, venimos a hablar de eso que denominamos la pirámide del odio, que comienza o que tiene en la base los estereotipos, pasa por los prejuicios, de ahí vamos a los rumores, que nos llevan a uno de los temas principales de estas jornadas, que son los discursos de odio, que incitan muchas veces a la violencia y a la comisión de delitos de odio, y cuya punta serían los genocidios, ¿no? Y bueno, en resumen, yo creo que también para hacer un enganche con la segunda mesa en la que van a estar los y las periodistas, hablamos sobre el poder que hoy más que nunca tienen las palabras, ¿no? O como diría el gran escritor que tambiera un gran periodista, Albert Camus, mal nombrar el mundo contribuye a la desgracia, mal nombrar las cosas contribuye a la desgracia del mundo. Bueno, ba, hemen ditugu lehenik Xabier Aierdi, ezaguna guztiongatik, soziologian doktoratua eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle titularra 1944 urtetik. Ikuspegi immigrazioaren euskal behatokia eta Begirune immigrazioaren ikerketako laborategia sortu zituen. Eta, bueno, ba, hortaz bere ikerketa gai nagusiak migrazioa eta etnizitatea dira. Honi buruz, ba, publikazio aunitz ditu eta konferentzia askotan hartzen du parte. Después tenemos aquí a mi vera a Dani Torres, bueno, que es licenciada en Economía General y con muchos posgrados, etcétera. Y bueno, pues está aquí sobre todo por ser director de la Red Española de Ciudades Interculturales y también por haber sido excomisionado para la Inmigración y el Diálogo Intercultural del Ayuntamiento de Barcelona. Y hemos hablado de los rumores, hay una buena práctica que él y su equipo impulsó en esta época en el Ayuntamiento sobre antirrumores en Barcelona, sobre la que quizá nos comente algo. Eta azkeneko baino ez azkena, daukagu Jon Miren Alanda, zuzenbide penalan katedraduna eta Euskal Herriko Unibertsitateko zuzenbide fakultatean eta giza eskubideak eta botere publikoak katedraren zuzendaria. Bueno, bere ikerketa lanen ildo nagusiak dira arrazismoa, gorroto delitoak, xenofobia, diskriminazioa, terrorismoa eta gizateriaren aurkako krimenak. Beraz, ikusten duzuten bezala oso hizlari adituak ditugu, así que etorri zarete beraiek entzutea. Aurrera, Xabier. Vale, aurrera pasatuko naiz, zer daukat PowerPoint.